atzoko bigarren postuaren ostean, gaur seigarren postua lortu duzu Valentziagaren oroimendezko honetan, lehenengo euskalduna izan zara gainera, egun asteburu borobila. Bai, esan atxoko bigarren postua konfiantza asko mandit eta gaur topera urten gara taldekide guztiok eta karrera oso nagin dugu, Aitor Agirre aurretik egon da eta gero atxetik gure karta jokatu ditugu eta gustora. Kaja eta Kortizo batez ere kontrolatu dute, baina zuek bai Aitorrekin, bai zurekin, zuen tartea irekitzeko aukera izan duzue. Bai, Kaja oso fuerte jarri da Elgeta aurretik eta gero Elgetan mina handia egin dute eta gero Kortizokoak isuan jarri dira, baina hori aguanta dut eta gero nire karta jokatu ditut San Miguelera heltzen eta horre joan gara Jan Castellon eta beste hiru edo lau eta metara arte. Igotzaile izan da, nola sentitu zara, bai, isuan gora baita ere urkaren gora? Isuan hasieran apur bat kostatu zait, Kortizo ritmo handia jarri du, baina igoera pasatzen zijoala hobeto sentitu naz, eta gero San Miguelen nahiko gustora. Zorionak, mila esker. Eskerrik asko, zuri.